Ikusiet, bueno, izenburua pixkat arrarua da, bueno, arrarua baina ez dakit, 7.300 miligramo esilatolopran. Ez da erresa, Ez hartu. Zer da hoi? Hori da, nik hartu nauen botika, eta 7.300 miligramo dire, hartu nauen botika kopurua, udabarria ikusten hasi arte. Bale, ozen digu guztiko botika. Bueno, nik psikiatranera lehenengo iritsi nintzenean, lehenengo galtunean, hau zema tempora lusatuko da, eta beti izan galdera bera, noiz hasiko gara dosia jaisten, noiz hasiko gara. Esan zidanen, bueno, hobeto ikusten zaitut, hasi gaitezke dosia jaisten, hain hauen kalkulo askar bat, eta ordura arte, hartu nituen 7.300 miligramo escitalopran. Hori ze da, 7 litro eta... Asko. 73 litro, zen bada. Baina jarraitu nauen hartzen, Karo, gero murrizten, botika hartzeari utzi egin behar zaio. Eta guztiz utzi dezu ya? Bai. Ustea be, gogorra izan da, baina hori beste liburu baterako igual. Desintoxikazioa ozea bezala, Hor egin ditun kilometro asko. Mono egin egon zinean daola, simua galanta. Bai, porque azkenean esan dizut. Oituitese horrea, ez da? Bai, eta botikak, bueno, euskarri bat da. Ja, bai. Eta heltzen zaitu, baina, karo, botika hartzeari utzi egin behar diozu, osatu nahi badozu. Eta, botika usteak hori izan nahi dau. Zuk esan dozu moden tximua. Tximua galanta. Tximuari jaten esemotea. Ez? Goze zilbea da tximua. Eta, hain zaila izan zen, osegatik hain izan zen hain zaila? Bueno, urteta piko egin hauelako botika horre ikartzen, eta momentu baten itxin behar izan zen, eta botika izteak, Etzan erresa izan. Esan erresa izan. Eta, eske, usteko, usten dozunean... Buruei berri gultak ematen aztezea? Eltzen zara, bitu, psikiatrak esan zidan, botika hartzeko gomendio egin zidan, esan zidan, iratzemen zute bat dago eta itzali egin behar da. Segertatu zen, botika hartzeari utzi nionean, zua itzalita zegon. Baina zua itzaltzen dozunean segertatzen da. Basoa dago, ezer gabe. Ez dau, ez pinurik, ez zua itzik, ez ezerrez. Dana dau erreta, dana eraikitzeko. Txamarra garri bertza jo zerbaitena. Eta, klaro, eta... Ez? Dana... Bale, oin ikusten dut adinot, positiboa da, dana daukazu eraikitzeko. Dana dago egiteko. Baina momentu horretan nik bakarrik ikusten hemen dana itxita, dana amaituta, dana... Ez? Eta nondik heldu zenion? Pues asko ibiltzeari, Hor gehien egin hauena izan zen ibili. Oinez ibili, eta alzala, paseo asko egin, eta oso jende gutxirekin egon nintzen momentu horreitan. Oso hurbileko jendearekin, etxean, etxinguruen, eta... Eta hor ikusten dugu enara bat, hola soka batekin mokuan, txintxilika. Hori zukindako marrazkia da, o norbetekin dizu, edo nundu zer esan nahi bat eukiko, ez da? Liburuko ilustrazio guztiek June Baontza, Durangoko ilustratzaileanak dire. Eta esan behar da hori, ia hitz egin barik... Uretatik pasako izkizot. Ia hitz egin barik, berak ulertu zuela berehala, edo izan zala gai ilustratzeko nik buruan eukana. Eta... nara segaitik, ni nahiko nomada naz, naiz eta arratien jaiokoa izin, oso gusture sentiduten naz, atzerrian eta kanpoan eta nagoen beste kultura batzuk, beste jende bat ezagutzen, eta hori, emekoa naz, baina kanpoan be posik egoten naz. Eta gero korapilo horreik, nik krak egin hauelako, korapilo asko nituelako askatu gabekoak. Eta hori da, azalaren... Esan nahi dagoena. Eta esaten dezun horiek korapilatuta zenitun koapilo horiek askatu gabekoak, hoi laneko kontu zien, o txikitatik anzetoztin, edo... Ez, oraingoak, ez, txikitakoa, ez, drama gitzi. Ez, baina ziren, esaten du, eta txikitatik barruan igual zoze balin badak hau geore, erresago ateatzen diala gauza hauek igual kanpora, edo... Egongo ziren igual txikitakoak, baina ziren, eriotza bi oso gogorrak izin zirenak, nire hiloba bat hilzan, jaio berritan, jaio eta berehala, eta gero txikitako nigaz betiko lagun bat hilzan bebai, ularreko minbiziagaz, eta horreikora piloak, nik lanean hartu nauen babesa, ez? Horreik sendatu ordez, lanean hartu nauen babesa,
Eta lanian murgiltzea, baina gero zulortan sartzezea, ez da? Hori da. Eta gero, beste korapillo batzu, azkenean egunerokoan ikusten dozu zen, despresioak edo, beste gauze batzuk, ez? Ez direnako lan. Horrek izan ziren, korapillo nagusienak ni pentsetan da zenak, baina, nagusienak horreizek. Eta esan dezu, negu hortan, egon zinala bai, ibiltzen asko, irakurtzen asko, idazten ere bai, eta orduan idatzi zen duen liburu guztia? Bai. Gero moldatu ezu pixka, eta nola izan da, ez? Orduan izan zen. Ni hasi nintzen irakurten modu terapeutiko batean, ze, hanka, belauna apurtzen badozu, badakizu zelan azaldu, ez? Eske mina daukat, ezin dut ibili edo, ez? Edo gerriki mina daukasunean. Eske oinez gaizki, baina geldian ondo gote... Baina buruko gaixotasun bateko zunan edo nire kasuen behintzat, ez nekien nolaz, zelan azaltzen dozu, egun baten esnatzen zarela oetik, eta ezin dozula, jantzi, nahi dozula sofan egon, ez? Bakarrik daukazula adorea sofan egoteko. Torduen hasi nintzen hori idazten, horren inguruko hausnarketak, eta gero esaten abenik, eske ni, oin soroa naz, no? Buruko gaixotasun zer da, soroa. Erotxea, jumiarra dut. Ez, esaten baina, ni segaitina soroa. Ez? Da nondi dator rau, eta segaitik... Eta horren inguruko hausnarketa batzuk. Eta 2023ko maiatzean, joan nintzen hori batetik. Eta gero, nik kasetaria izan da, behar nagoen ulertzea, zer dan nire buruen gertatzen dana. Orduen hasi nintzen asko irakurten. Neurozientzien inguruen, loan inguruen dauen, loan benefizioan inguruen dauen literatura zientifiko hori, kirola egitearen onuren inguruan dauen literatura, porque nik kirola egindu, baina beti fizikoan pentsauta. Kirola forte oteko, baina botaria da energia izerdila, bota eta gola moitu eta dana. Nik horretako egiten da, karo. Oin ikasi dut, dala, gure burmuinarentzako dala ezinbestekoa kirola egitea. Orduen, hori dana irakurri nauen, da ikasi nauen, da esan nauen, nik hau transmititu inbeot. Eta holan sortu zen idea idaztekoa, eta, argitaratzekoa. Eta pentsaute bebai, lehen esan da moduen, emakume asko edo persona asko orokorrean egon aldirela nire egoera bardinean, baina ez nire privilegio horrekin, eukiteko terapia bat, psikoterapia bat, eta hori dana. Orduen, horregaitik esan nahen, argitaratu ingot, eta maiatzean egin hauen, Jerusalenera bidai bat, bakarri joan nintzen, eta nesan hauen. Iratxe hau argitaratu inbezu. Eta, beti gure izen dut, eukindot, kasetari izen da, beti hori idazteko gogoa edo... Eta, zenbat, idatzi zenun dana jarri zenun, ni pentsatzen dut inberko zendula, ez dakit, o zerbait gehitu, o zerbait kendu, o idazte zenun bezala ja liburua sortu zendun? Bai, porque... Ez neukan, nik uste dut ez nintzen lan nahiko ausarta izan editore bateri eroateko, zuzenketak egiteko, esan. Hau da, gordine. Lo que hay, no es lo que quiere, es lo que hay. Ez, horixe. Vale. Eta orduen, da nahiko gordine, bai, nire konfiantzazko jente batek irakurri dau argitaratu aurretik. Eta baina, ez deko floritura handirik kanpotik.